Aziltzea kontatzea idazki, joan den asteburuan, Balmasedan, izan ginen Ogiaren museoan. Bi bisita, larun bata igandea. Ondo, larun batean oso ondo, igandean ja gogorragoa. Kontatzela gure lehiakideak, pasa barura nazez! Zeki eta unak, Asier eta Iker, uste bat alarraiz. Agin zorrotza eta bar. Egi unaiz, zer moduz? Beste egun bat. Bai, ondo. Bai, ez da? Gogortzen ja. A ber. Baina... Estadistikak ematea, kasu honetan bada atsegina, ez da? Lau saio, 35.000 euro. Eta oraintxe biluze bizuden horbaitek horrela espaldi guardez. Nola da posible hori? Barkatu, 35.000, 500 eta 50 mar. 35.000, 500 eta 50 mar. Laugarren saioa gaur. Egia da aurreko sokatiran, bueno, estrobozo txiki bat ere izan genuela. Bai, ino buena. Erlaxatu ere ingo da bat, ez da? Bai. Pixkat, igual. Gaur, nola zatozte? Bueno. Lasaiago. Bai. Are lasaiago. Ez, bestean tenso goetela. Bale. Ez da tensioa da lasaitasuna, baina konzentratuta bintzat. Oida. Helburua? Finala iristea. Bale. Eta irabazi edo ez? Hori zer den jabadakizu eta? Bai. Autoarena, eki, aipatu izan duzu. Unaizzuk diruarekin aurrezteaz gain? Lagunekin, afari bat inun bestian. Abai? Nio, ondo. Eta, garesti joan zen, zu gomidatu? Bai. Nio. Zema lagun? 8 ginen. Ondo? Ondo? Eki, zu galakorik egin duzu? Oraingoz ez. Bueno, Egingo dugu. presioa, ez? Bai, egin beharko. Zer, 17 bakotxak? Asko da. Egingo dugu. Gastatu behar lapurtxu bez. Zema lagun dituzu zu horrela gomidatzeko? Ez asko, Ez. Ez asko. Ononak, Ononak. esku batekin zematzen direnak, eta bar. Animo boikote, eta sorte ondorkoan, bai. Asier, eta Iker zema duz? Ondo. Ondo, Asier, bigarren eguna ja? Bai, azkeneko aldiz finale jau ginen, finale pixkat, atea pixkat nahi genuen ez bezala atea zaku, da pixkat amorrua. Bai, ondo, bai. Gauzait, kirol zientzia ikasi eta kirolariaren adierazpenak, ez da? Futbol partida amaieran, bueno, zaiatu gara. Morro hori barruan. Hori da jarrera. Bai hori xe. Ugakin. Iker, gaur, hobeto? Bai, bueno, a ver, finalea iritsi gure helburu. Ondo, gogoratuko dugu, lagun, ikaskide, eta honek... Ia pixukide. Ia pixukide. Ia, bai. 30 metrora. 30 segundora. 30 segundora, barkatu, metroak ez. Ez dakigu ze abiadurant. Bueno, neurtuta izango dute, 40 segundu. 30 segundora bat abestin etxieia, batu beharko zarete ZBP, etxeren baten edo bestien, bueno, 200 euro ditugula ospatzeko. Ez dago gaizki. Oso ondo, horrekin Iker, bote prontoan zer? Jai bat. Faitxo bat, o ez dela. Jaitxo bat, bai, hobeto. Bai, ondo. Leku honien zauzie, joateko pilatzen, beste horrenbeste eta beste horrenbeste eta beste horrenbeste. Hau pasu dek, ongietorri. Eta bikote berria durean, Uxo eta Larraitz Gabon, zer moduz? Ondo, gustoa. Ongietorri, bueno, Larraitz, berriro, esango dizut, edo? Ni bai. Ze Ilaskiren aroan ere izan zinen zu, Ilaskiren aurreko aroan, alegia. Zenbat urte pasa dira? 15 bai, igual 16 ere. Pasako zien? Bai. Eta bueltan, nolatan? Usuakin? Bai, ez da? Berriro, haitu, zatik ez. Errepikatu leikeala. Ba, zalantzari gabe, eta hainbeste demora pasata gero, zer esanik ez. Nondik gatoz, Uxoa, zu? Ni Donostitik. Ados? Larraitz? Ni pasaitik. Bale, zoragarri. Eta elkar topatu dugu non? Zurriola ikastolan. Aha, bertan ari baizarete zuek? Irakasle. Irakasle. Irakasle, ondo. Ondo? Uxoa, zu zertan? Ze irakasle ditan? Naturzientzitan. Naturzientziak eta irakurri dudanaren arabera lanetik kanpo ere natura, ez da? Bai. Pasio nagusi. Bai, gustoko dut, bai. Zuzen zaizu zer, bereziki? Naturaz gozatzea, Mendira aizkartzea, joan. hoixe, bai, lasai egotea, bai. Oza, erra da hori, Bai. Larraitzu berriz? Ni ere antzerako. Baina irakasgaia diot? Ingleseko abarkatu. Ados. Zuri gustatzen zaizu ingelesaz gozatzea adibidez, edo naturaz ere bai. Mendia dakata bizena, eta igual hobea bizenaz gozatzea. Bai, eta elkarrekin mendira txangoak eta egin hori dituzue? Ez dugu indik. Gero esan diate gainera, Larraitzek soinean relikia bat ere badara mala. Bai. Hau da. Hona etorri ginean, anaia eta bilok. Anaiarekin orduan? Bai, eta Zurriola ikastolan kilometroak zan. Eta hoendik kabitu itxena izta esan dut, Oso ezagun hori. Gainontzean, emankorra izan zen horreko aldiura, diruz eta diot?
Bai, 11 programa ingen ditu. Begira, Kalian jentiak agurtzen nindu. ze ondo. Hemendik horrela ere bai. Uso Larraitz, noren ideia esan da, etortzi edo, nok ekarri du bere... Neria, bai, Ondo. pixkat, zuen aplikazio hortan semeakin ibilita, Hori ere aipatu da, bai. irabazi nun eta arrotu nintzen. Eta arrotuta, ibili nintzen. Zerbait egin beharra daukat. Bai, bikote bila ibili nintzen, bat ideika, bestia ideika, elotxa ezakiz eta, Larraitzek bai ezko eman zian, eta Ondo. hemen gaude inorrak Saioa ezagutzen duen norbaitekin gainera. Larraitzekin dio, saioa ezagutzen duen norbaitekin indarra batuta, bikain. Eta horrela zakua irabazizkera utxoa, ze asmo? Bidaien bat edo. Naturaz gozatu igual, beste natura batzu ez gozatu. Hori da, bai, izan daik. Bikain, gozatu milu zen. Bai. Printzipioz izan. Horta gatoz. Animo bikote, zorte hon. Zorte hon. Noi? Eta miluzako zakoan, zer? Ari gara? Zer? 2.300.000 Ondo. eta 50.000 euro. Ondo. Ez dira txarrak, ikasi dairako, adibidez, Barcelona zen? Barcelonara. Oso ondo, hau eskoitza, ongi etorri berriz. Leku ona. Ikaina. Leku ona ikasi dairako. Ondo, Uso Larraitz hasiko gara beldurrak entzen, eta horretarako aukeratu zeuek egin nahi zuiena. Ikusi makusi botokumeak edo tribuaren berbak. Tribuaren berbakuk. Tribuaren berbak zeuentzat. Ekite unaxentzat? Haientzako zuzea, Ikusi makusi. Ikusi Ondo? makusi eta Eta hasi fotokumeak? Fotokumeak. Bikain. Ekite unax, batetik 8 adi. Snoopy, Idefix, Pluto, Scooby-Doo, Lambro, Milú, Pongo eta Elur. Eki, Lambro, Zazpi. Pluto, Hiru, Snoopy, lau, Elur, Zortzi. Milú, Bi. Scooby-Doo, lau, Pongo, bost, Idefix, Sei. Lambro, bi, Pluto, Hiru. Snoopy, Bost. Elur, sei, Milú, Zazpi. Scooby-Doo, lau, Pongo, bi, Idefix, Sei. Lambro, bost, Pluto, hiru, Snoopy, bi, Elur. Nazte borraste! Bai, argazkia ikusita ere, ez bereziki, txakurzaleak edo. Bueno, ezurrik bat ere ez, punturik bat ere ez, lehenbizik honetan. Asier eta Iker, zuen aukera orain. Asierritatxo eta egutegia. Egutegiari begira hasi, egun batzuk hobeak, beste baino, eta bar. Horrik tiraka, hemen txeizak eta bainak, eta gozen. Denek ez dute karisma, Bera. badira, Aurrekoak. astelen aste arte, Direla. ez dira, Zazpikoak. aste azken ostegunak. Dira. Bueno, gustukoen. Apa, Iker? Aurrekoak. Bueno, argi dago zeintzuk diren, Hemen. gehien, Aztertzekoak. Esperotakoak. bai. Foto. Bai. Zorrot. Bueno, lau. Lau, ez da txarto, 40 puntu. Berroi. Egitera, Eta ikusten egon nahi gertu, Bai, nolako azte. bai, ezta. Gustokoena? Asteguna diot? Ostegun zale, honena dator. Bai. Ostirala, lanumata... Zorionaren ataria, ezta? Domekak be bai, domeka goizek eta Bai. politxek. Bueno, Uso Larraitz, politxek triboren berbak. Bo, Zorte hon, Iner taldearen arrakala azken diskotik. Ateratako berbekin osatu dugu taula, Usoa hasita, denpora, gogo bizia, Loria. gogo bizia, Grina, zoria, patua, begirada, soa, ospea,
Loria. Almenik gabea. Almenik gabea. Kamutxa. Sakela, poltsikoa. Patrika. Sukar ametsa delirioa. Eldarnioa. Zuaitzetik erorita kostoa. Horbela. Ingeleseko irakasle edo euskara irakasle? Euskalduna. Eta gainera horrela boro bildu, puntu! Miluza bizikletin moduen, Bai, ez da? Miluza dana ez daztuten, ondo. Eki unax, aztu ez zaigu egin baina, puntu gozez, noski. Bai. Imintio batzuk, hartu lekua, Asier eta Iker bestaldean. Eta gozen. Denbora. Borobila. Bai, zer da? Globua puztu. Hori da, Borobila. Errota. Ze errota? Aize errota. Aize errota oso ondo. Bai. Bai, unax? Zeote da? Ondo? Pixua galtzen mankuernak. Alterofilia. Hori, oso ondo, Bai. alterofilia. Fuma. Frisbira jolastu, frisbia hartu eta bota. Frisbixea bota eta jaso. Eta zer dira? Bi pertsona frisbixean jolasten. Bi pertsona, Bi lagun frisbixean bilagun. Ze kompletako da frisbia? Non daude? Laguna noiztik. Nor dago gea? Laguna noiztik. Zertan egiten duten lan? Ondo. Ba, bikain. Bale. Ondo, danak, iruroina. Alegia, Ileazkik gustoko duen moduan. Bai. Zerregin, txukun. Bai. Beste imeste orain, Asier Iker? Ganorie Ganorie. gauze hona da munduen. Uxo eta Larraitz bezaldean. Ba, ganora bi aldetan, Ondo. Zalantzarik gabe. Hortxe kontzeptuak. Denbora. Bai, Asier. Dantzan. Bai, bueno, eta? Parrandan. Diskoteka. Diskotekan dantzan. Zer da hori? Diskotekan diskotekan bola. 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 Krokodiloa. Ba, zora, harri. Ondo. Ia garbitze. Marioneta. Hori da. Marioneta. Bai. Txongilo. Gidaria eta txontxongiloa. Txotxongilo Bai, artista. Bai, ondo. Hau Iker gustatu zain luzatzeko, Oso ondo, Iker super ondo. Bai. Txotxongilo maneiatzen eta gauri begire, venga, bai, Egia da, Uxo eta Larraitz zehazki maneiatzen hitza behar genuela. manei. Atira, bueno. Bueno, Iritsi berria zareten da. oso ondo zuek, Baina puntu, oso. Gu ez gara, inoren txontxongiloak ez gara gu ez da, Ireski? Ba, ni pixka Bai, batzuk bai. Hartu lekua. Ni Euskal Herria itzi bai. Bai, edo zer egiteko prest. Ekita unax. Hirugarren erronda. Animo, denbora. Londarea. Ondo? Zer da? Matea. Ez? Letxua, bai. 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 Itxilik, Aspiradora. Aspiradora pasa. Bai, ez ondo. Negazki. Surf. Bai. Surfa. Surf. Marrazo batek koska egin surferoari. Bueno, bai. Zer dira? Marrazoa eta surferoa. Ba, bai, oso ondo. Bazegoen beste modu bat egiteko. Ah, bai. Ñam. Zaraten da guzti. Ondo. Ezagutu du Larraitz marka, Ze modelo daukatzun ere badakia. Zaraten entzun da. Ondo? Ondo. Danak, iruroina, bale! Ekite unas, eroglifiko batzuk. Ondo? Posik? Bai. Eroglio zer, retorri da gurrezaten zuei? Ez? Ez, Ez da torri benetan? Mainik ez. Ez du interesak mugitzen eroglio. Diru gozerik eta. Bai, esan dau, esan zat, etorri? Ja. Hogeta 5.000 euro dako, Bueno. Ez da torri? Ez. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Hortzak garbitzeko behar dut. Otz lehoia. Otza. Hotza bai. Otza. Lehoia. Zer da? Lehoia, orokorra? Osoa. Otzoa. Piezak hor dauz. Osoa. Zatu? Zoa otza. Zota. Ah! Bai! Hotza ikusten dugu, lehoia pingüinoa berdin. Dena dela. Zoa behar dugu. Zo, hotza. Zotza. Zotza. Ondo. Ekin. Bigarren eroglifikoa denpora.
lore gainean jarri da. Oh. Nor da hori, nor da? Laskilloa, ja. Barraskilloa. Ondo! Bikain. Ondo! Zer, Oso ondo. barra bat ikusten du, laski... Hau da, aldatuta. berben lapikoan. Ez, hau da artefaktuan. Hau da artefaktuko argazkia. Hau da Antxon Balberderi intzaten elkarrizketi egunekue. Donostiko hotel baten, gogoratzen nahi oso ondo. Noan iziltzera orduan. Bai, barra askil, oa, barra askilloa. Oso ondo. Izan ziteken, Berben lapikoko ere. Bai, izan ziteken. Bueno, Bai. oso ondo bikote biti bi. Ebutu! Makillajie da. Makillajite hilea. Horren arabera, ez da? Bai, berben lapikoa esan pandemia, Ah, eta dos. nik eginda, ez da bardine. Jarri horiek, urrengoan, Bai, mesedez. hau hobie da. Asier Teiker, eroglifiko pare bat, Asier zer? Azkeneko aliz pixkat bat eta genuen kostauta, baina, a ber... Orain biak. Ondo, adieraztenak berriz ere ondo, Asier. Ondo. Bai, biak. Baina partidu joan behar dago, eta eroglifiko zer eroglifiko. Bigarren aukera, eta eroglifikoe hause lehenengoa denpara. Agerian daramazu, bale? Silurra, silborra. Bikain! Ondo! Zilarra dinazten gara. Ken arra, zil. En borra, ez dugu behar, borra bai, zil borra. Oso ondo. Ondo, Asier? Estalita gu, normalean. Nik beti. Zilborra estalita diot. Beti. Bai. Bueno, mi iluzen igual udaberria eta gerturatzen ari da, eta Ez. nik alkandoratxo bat hemen horrela korapilo batekin. Aztertuko dugu. Ez dugu aztertuko. Ez da aztertuko. Egin dugu azterketa bizkor bat eta esan dute, lasai, horrela ondo daude. Asier Teiker, bigarrena denpara. Garagardoak atera du. Ne? Ja, hasi? Zer ikusten da? Kau, Muxurra, Musua ez? kaemur... Museo aurren izkeran, eroglifikoetan museo aurren izkeran pa, deitzen diegu. Izpiluan daukagu pa. Izpiluko alderantziz irakurtzen da. Ap, pa, eta raiainkoa, aparra. Ah, beste ere irakurri behar zen. Ap, pa, Parra. parra. Bueno, lehenbizikoa bai. Apar erditan orduan, 50 puntu. Ondo. Usatara raitz eroglifiko batzuk. Eroglifikoek hasieratik, gugaz. Bai, ezta? Bai, eroglifikoek iminteka. Eroglio? Eroglio ez. Fitxaje berria, ez da? Eroglio oso gaztia. Aurreko aldi hartan, nork egiten zituen eta? Banatute. Ados. Banatute. Orain esklusiboa da. Bai. Eroglioen eskuetan gaude. Ia ba. Uso alarraitz. Ia ba. Lehenengo eroglifikoa denpara. Pasa mesedez. Hasi irakurtzen. La Bai. pikoa, la... Zer behar dugu? La Habana. Bai. Bai. Irakurtzen hartzen gara lan nota eta Txiledeko hiriburua Santiago, Peru, Lima, Ecuador, Quito, Cuba. Piko. Habana. Ez, La hori da. Habana. Ondo. Piko balitza. Ondo. Bigarren eroglifikoa denpara. Zeruan ikusi ditut. Kometak. Bueno. Aupa! Koko erdia, kometak, oso ondo. Koko! Etorri zait, momentu batean. Ondo bikote. Bitik bion puntu. Hau da. Berritasunetako bat, hau ere, entzun, Mihiluzeko eskuaren behia. Iepa! Zaindu agarra, Poliki, Hortxe. Begia dar kastigozoa, bere aurpegian. Ondo? San Telmo museoko pieza bat, ha? Bai, hori da, Hola, nire Eskoitza, itzeko. adar hori, zaindu Adarra mesedez, altxorra etnografiko bat. Bale, Eki oso unaz, ondo. zainduko moina ere? Ia, etortzen den? Betaurrekorik gabe, alferrik arizara. Esan neuri. Ni libre momentuz. Ze ospetsuri egin diegu Zuma, Juran Guerrero, Asi Muniain, Arizara Muru edo Jon Mariz Jurrena. Aritzara muru. Oso ondo. Bikain.
Bokala? A. Aurrera, nola du izena Zea Amaizen kantu honek? Kukutza, kukutza bat, kukutza bi, kukutza hiru. Kukutza hiru. Zalantza? Ja, egia esan. Hiru? Bai. Bokala? E. Argi neukan kukutza bat zela, baina... Kukutza gaztetxie Bilbon egoten zana. Errekalde auzoan. Bota zabien. Unax. Pilota jokoan nola du izena, pilota goitik bera datorrela, lurrean botea egin baino lehen, besape jotzea. Sotamanoa, goitikoa, behetikoa, sotomanoa. Sotamanoa. Egin apustu? Bai esan euskitzek esaten da, bale? Boa, ezaguat alako arterik, Eki eta unatx. Adibidez, zuzen? Bokala? U. Bai? Hori bai, Ondo? ezta? Ondo? Zikain. Aurrera? Ozen ba? Noren bertsioa sortu digu Adimentxuk. Maria Solteta Castero, Wow! bi amoro zarbero, hirurogei hamarna urtetan, Wow! hartu die amorio. Benito Lertxundi, Txomin Artola, Antxon Valverde, Xavier Lizardi. Txomin Artola. Txomin Artola. Xavier Lizardi. Benito Lertxundi. Gitarran dakizuten hau. Bai, Ekarri gitarra bat. Bero, bokala, Bokala? Guria. Bai. o. Betaurrekorik gabe, alferrik garizara esan da. Saiatu? Ez? Ze koloretakoa da, insaluz, gazdun uraren botilaren etiketa. Gorria, berdea, urdina edo horia. Urdina. Gazduna, Berdea. Ah, Bokala? I. betaurrekorik gabe, alferrik garizara. Urteak aurreratuz gero ikusmena da 0. Benetan, Bai? Benetan. Komo? Komo ina? 0 ez. Prestizia? Bai, urtiekaz galdu, bai. Asierriker! Komaitu asmatu orain, Bigarren eskua, zeuena eutxi, bigarren komodina irabazteko aukera asko be, bai? Benean jarri eta kendo egite. Zein lurraldetan dago, Aizkomendiko trikuarria? Zaz. Araban, Nafarra berean, Zuberoan, Lapurdin. Nafarroa beherea. Rebotea? Araban. Ondo. Ondo bikote, komo ina? Bukala. Barkatu. Jo, Nahi baizu bai, Komodina! komo ina nahi duzue? Bai. Bai, lankideok? Bokala orduan. Barkatu. Asierrik errentzun. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Not much of a girlfriend, but never seem to get along. Nola dibizera entzun dugun Supertrampen kantuak? Dinner in Asia, breakfast in America, lunch in Europe, supper in Africa. Supper in Africa. Uf, ziondo, Kenian edo. Bai, izta? Breakfast in Amerika. Zeona Supertramp, Ondo. Durtia pasata mantentzen du? Bai. Bokala? Edo komo ina? Bokala. Asierrik erraurrera. Norekin hasi digu Adimentxuk? Aitzola Tutxa. Lurre Rekondo, Paulo Azpiazu, Paula Etxeberria, Aitziber Garmendia. Lurre Rekondo. Bai. Paula Etxeberria. Ondo? Fin melodiko. Lurren antzeuki daube, bai? Baitare, fusioan, bai. Barkatu bokala, ode? U.
Azkenean komoina lortu dute, Edo? Askatu, Uso Larraitz? Baurrera, Asierrik errentzun. Gure violeta maitea, dantzan egizu martxea, batzen eskuineko ankea. Bai eta gero bestea, diago la Zekien hau? Asierriker, ze violetaren omenez egin zuen oskorrik entzun dugun kantua? Chamorro, Alfonsina, Parra, Arruti. Alfonsina. Errebotea? Parra. Benekien? Violeta Parra. Parra no omenez? Bokala? Vale. Bokala? I. Eta komodina? Ia ba, Venga, Larraitz. eskoneraztuna lanean, etxean utzia parrandan. Bai. Komodina, azkenean! Bikote! Zein taxa, Bai, ezkon eraztuna eta Bai. gaur libre nago. Erre egiten dit. Uso Larraitz, beste komodin bat lortzeko aukera? Venga. Ez naiz iritsiko. Nola du izena? Nio. Sirena Txoa filmeko protagonistak. Ariel, Mariel, Muriel, Axa. Ariel. Ariel. Hau ekstra bada. Bai, bokala? A. Eta aurrera, Me dicen el desaparecido, que cuando llega ya se ha ido. Volando vengo, volando voy, deprisa, rumbo perdido. Asier, oso zale, Manu Chao. Nola du izena? Manu Chaoren abesti honek. Desaparecido, sin papeles, clandestino, desagradecido. Clandestino. Hori beste da. Desaparecido. Me dicen el desaparecido. Bokala? Clandestino diskusan. Bai, ezta? Bai. Urik ez. Bueno. Zein da Nestor Olano muralgilearen ez izena? Nes Graf. Nere herrikua. Ona, Ba, oso. Oso. Eta bokala? E. Aurrera nauski? Bai, ezta? Bai. Hauetako nor izan zen The Beatles taldeko bateria ofiziala? And I do appreciate you being around. Help me get my feet back on the ground. Won't you please help me? Omenaldi ederra egin diogu bateri joleari. Paul McCartney, George Harrison, John Lennon, Ringo Starr. Ringo Starr. Ondo. So berezia, bateri jole berezia. Bokala? O. Horik ez? Ez naiz iritsiko. Probatu nahi edo? Azken errondara salto bestela? Azken erronda. Guazen ba. Bai, bota. Presaka denean bat, trena beti garaiz. Ez da posible. Bai! Bigarren komodina. Usata barritzen da. Adi markagailuetara goaz zuzenean, 320 puntu errenterio jartzunekin naz, 220 marka komodina Mutriku Irun, Donostia Pasaia, 502 komodin. Sare barik, ekibunaz, zein da zuzena erantzuten zeuek hasita lehenengo errondan jakin nahi duguna da, sushi motak dira. Nigiria, sakura, txirasia, urakamia, makitoa, gunkana, temakia, inaria, yakuza, sashimia, makia. Nigiria. Arroza eta gainean arrainzatia. Sashimia. Arrain gordina. Ze ona. Boi. Makia. Arraina eta arroza alga batean bilduta. Ekibunaz? Temakia. Kono itxurako sushia dau. Oso ona dori, Asierriker. Uramakia. Osagaiak eta alga kasunetan arrozean bilduta. Ona, Txirasia. Osagai ezberdinak nahastuta, plater batean. Inaria.
tofu frigituan bildua hau. Azkena, Komodina. urrezko komodina. Sushi izena du gainera, komodina, ondo. Duntzana, 150 puntu. Horrela esan ezero. Bai. Asierrik zebok erantzuten hasi eta bigarren errondan Groenlandiak baino lur azalera handiagoa dute. Kanada, Ukraina, Txina, Hego Afrika, Australia, Antartika, Brasil, Amerikako Estatu Batuak, Mexiko, India, Errusia. Errusia. 17 milioi kilometro karratu inguru, Groenlandiak 2,1 milioi kilometro karratu. Usu Alarraitz? Txina. 9,6 milioi kilometro karratu. Kanada. 9,9 honek. Amerikako Estatu Batuak. 9,8. Usu Alarraitz? Brasil. Herrialde handia hau ere 8,5 milioi kilometro karraturekin. Eki Unas? Antartika. Handien hau, 13,6. Asierriker? Australia. 7,7. Azken erantzun zuzena? Komodin bat. Imintzio gazi da batean. Zeizan? Eta Indiak 3,2 baititu. Ego garrera puntu. Hirugarren errondan, Usu Alarraitz, zebok hasiko zarete erantzuten, dinosauroak ziren. Espinosaurusa, Allosaurus'a, Megalodona, Giganotosaurusa, Esaustomatixa, Tyrannosaurus rexa, Ecuadortrona, Iguanodona, Triceratopsa, Diplodocusa, Velociraptorra. Oso ondo, Velociraptorra. Eiztari bizkorra hau. Taldien, honek. Tyrannosaurus rexa. Bueno, izarra, esango dugu. Izarra, ezagunena. Alosaurusa. 10 metroko luzerara iristiteken hau. Triceratopsa. Hori da. Kretazeo berantiarreko dinosaura. Diplodocusa. Oso Espinosaurusa. Teropodoen genero bat. Megalodona. Marrazo erraldoi badau, desagertua. Bai. Eki Unas? Iguanodona. Ondo? Giganotosaurusa. Eta zuzena da, 150 puntu. Asierretek errentzat. Markagailuak 350 puntu. Eki eta Unas markagailuan 250 Asierrek eta Ikerrek. Usu eta Alarraitz, 650. Hone bestez eta laugarren saioan, agurtu behar ditu Eki eta Unas, bueno, azkenaldiko miluzerik emankorrenak esango dugu txalobero bat, zakua irabazia dituten. Iritsi eta lehenbiziko saioan, 35.550 euro eramango ditugu, etxera. Zer moduz dikote? Pozik, oso pozik. Oso gustoa. Bai. Bueno, gustora goteko moduan zarete. Alegia, ibilbide ez hain luzea akaso, baina emankorra. Zer dago zu esateko, Eki? Ba, mi esker, aukera matagatik hemen parte hartzeko, eta oso gustora egon gehala. Unas? Berdina, minio, premia eramaten bago eto orduan. Pozik. Bai, ez da gustora gentozen, baina gau. Esaten gabiltz guk alde honetatik dinot mimo askorekin betetzen joaten gara zaku hori, eta zaku hori hor egotien, ondorioa da, bestak beste, zuen moduko lehiakide asko dauzela hemen, denpora asko izan da, eta ustutzen dugunin guretzat oso berezia izaten da, Eki Unas, jasotzie bestaldetik itxaroten dugu ederra izatie bebai, hemen miluz askoren lana dagoelako bebai, hau pasuek osasun askorekin gastatu, zoriontsu izan eskerrik asko. Boikote! Bueno, zaku jabeak agurtuta gero, hementxe, zakua irabazi nahi duten beste bikote. Asier eta Iker? Berriro ere hemen. Bai. Bueno, horrela, herriazperenka bezala, hemen berriz. Zembran ondo. Ondo. Beste final bat lortzeko asmoakin. Bai, Bai.
Adierazpen gogorrak zitalak, Uxua eta Larraitz. Ez da giro hemen, Zazioa bota digute, Bueno, zuek iritsi berriak oso indartxu. Txampa, aprobetxatzen, ia. Bueltan zerbait esateko, Uxua? Ondo. Ondo. Bai. Diplomazia, hori ere ondo dago. Puntu gehiago zuok, alegia, erantzuten lehenak, Asier eta Iker izango dira. Hartu balekua, goazen sokatirara. Denbora. Ze herrialdetako hiriburua da Managua. Paso. Nikaragua. Nafarroako zein hiritakoa da Duguna folklore taldea. Paso. Iruñea. Ze izen du Janus Lester taldearen azken albumak. Paso. Lore. Ze lanbidegatik da ezaguna Jose Ramon Soroiz. Idazlea. Aktorea da. Zenbat silaba ditu, 5 silaba ditu esaldiak. 6. Zuzen. Ze izen artistikorekin da ezaguna Ana Arzuaga musikaria. Leire. Berde Prato. Zein hamarkadatan sortu zen Coldplay taldea? 80. hamarkadan. 80ekoan, zein planeta dago Neptuno eta Saturnoren artean? Urano. Oso ondo. Ze kiroletan aritzeagatik da ezaguna Erik Valenciaga. Aizkolaritza. Eskubaloia. Zein koloretakoak margotzen ditu begiak pirritxek, laranja eta... Berdea. Berdea. Ze aktore da Irune, azken erromantikoak filmean? Paso. Miren Gazainaga, zein zuhaitzek ematen ditu olibak? Olibondoak. Boi. Zein margolari mexikarrek egin zuen bi Fridak, kuadroa? Frida Kahlo. Ze herrialdetan dago Salzburgo? Alemanian. Austrian dago, Alemania izan da horrena, zein alkohol mota da Alemaniako Weissnebierra? Garagardoa. Bai, oso ondo. Europako zein herrialdetan jaio zen Jan Vermeer, margolaria? Alemania. Herberetan, zein animalia da Bugs Bunny? Untxixa. Untxixa, bai. Ze izen zuen Pirineotako azken hartz autoktonoak? Kamil. Kamil. Zein da sudoku klasiko bateko zenbakirik handiena? 9. 9. Ze herrialde dago Lituania eta Estonia artean? Latvia. Letonia dago? Bai, ondo. Zein euskal entziklopediaren leloa da? Txiki eta aske? Eluier. Txikipedia. Zein herritan jaiotzen Iparragirre? Paso. Urretxun. Zein animalia da Saski Baskoniaren maskota? Otsoa. Auntza. Akerra. Otsoa entzun da lehen. Zein koloretako hilea du fiziozko Stuart Little arratoiak? Marroia. Zuria du, zenbat aldiz irabazi zuen urrezko baloia? Nahi dute, zenbat aldiz irabazi zuen urrezko baloia Johan Cruyff futbolariak? 2. 3. Alere, ondo, leian. Leian korre? Ondo. Horri biligea. Esperantzia eukire momentu baten. Bai, irresta txiki hori, daia urduritu. Stuart Little. Stuart Little, bai. Zumoduz? Lasai. Ondo. Onda horre. Ei, izan da oso katira estua, lehiatua, hori bai. Bai. Badakizu iaia gure veteranuek zariela? Bai. Hori erantzun handia da, Torriko sarien prest, torrengo ben. Hau, Abikote! Eskerrik asko. Suerte. Uxoa eta Larraitz, estreinakoz milu zen aldi honetan. Larraitz, aurreko aldian ere izan baitzen. Uxoa aldamenean hartuta orain, ze ondo, Bai. Oso ondo. Bai, ezta? Bai. Bueno, etortzea bera ideia ona noski, baina ben etorrita gainera. Baina aldatzea, ja. Finalera zairkatu lehenbiziko saioan. Oso ondo. Kamiseta eskuz garbitu, Larraitz, egunero fetitxe. No, igual lagunduko digu zakua etxerera eramaten? Ia ba. Ja ba, gaur, milu zen, jokoan, 2.350 €. No. Aurreko aldiozatik ona, Larraitz, zeiru ditu publikoa eta zer moduz? Oso ondo. Baizta? Primerakua. Primerakua, eskoitzakua, ondo. Etxeko ideialdia gurekin bat egiteko unea da? Uxoaren semeari, bereziki. Hori da. Semie, nor da? Harri. Harri, imaginatu, Uxoak hemen eta Harrik etxean biek irabaztea. Baina mugikorra itai eskatzea, Beak ez daka, oso ondo. Hala behar du gainera, Zemat urte Harrik? 11.
Ah, Maike, ondo? Adin polita. Onena. Daunetik daukazuna, onena. Hartuko nituzke, Amaika urte. Neupe bai, lagunmea, Amaika urtekuek. Zuek zenbat urte? 16. Hobetoia, bueno. Bai. Pizkanaka. 16. Presarik ez dago. Zenbat urte zuk? Nik 31. 31? Bai. Zuk? Nik berta danak. Nik 50 danak. Bainorke ez daukagu 25 urte? Ez, nik izan dituen, Danok. Egia. 25 urte. Urte horren borobila. Usa eta Larraitz, sorte hon. Aurten, 25 urte. Bete edo beteko dituzte. Hau da, 2000 urtean sortu, jaio edo gertatutakoak. Dira, denbora. Gara egunkaria. Noiz sortu zen? Txillida leku zabaldu. Gatibu sortu. Azken arrok sortu. Euroa, ezarri. Feliz Inurrategiren eriotza gertatu zen. Bilboko metroaren bigarren linea zabaldu. Kursaleko kuboak zabaldu. Artium museoa zabaldu. Joanes Somarribaren lehen turra irabazi. Lizarra Garaziko hitzarmena sinatu. Egiaztatu egingo dugu. Bostakar, daude. Zazpiaka. Labakatx. Guzo eta Larraitz, denbora, urrezko galdera. Data bat proposatuko dugu. Irailaren 12an gertatu ziren bi, denbora. Edo sortu, edo zabaldu, edo sinatu. Sartu, beste aukerien? Zemuz? Uso Larraitz? Uf. Oso zaila. Gero, bizi izan ditugulako. Asko eta asko. Okerro izatea. Da batzuk izaten dute gaitasun hori, ez da, gogoratzeko ze urte zen, eta... Okerro da, hori, bizitu bai, ez. Dana da orain gitxi, eta ja, 25 urte pasatu dira. Gara egunkaria ezezko ere muan. 89an sortu baitzen, Baltasar Garzonek egin itxi eta 6 hilabetera. Euroa, ezezko ere muan. Kaixo euro, esan genuen 2002an. Bai, nik esango nuke, Lizarra Garaziko hitzarmena. Data? Bota dute. 98. Bai, 98an. Kursaleko kuboak, ezezko ere muan. Zarragoak, 89an. Hortxe, osta. Trampa. Asko zarragoak ere. Ez, baina. Eta Artium museoa? Ideik ez. Hau gazteagoa, 2002an inauguratua. Bilboko metroaren bigarren linea. Eta hemen esan dute...
Gurutzeta eta Urbinagako geltokien artekoa 2002an inauguratua. Feliz Inurrategiren eriotza gogoratzen dugu, Bai. Ze xok Wow. eta Zugarrizkoa. zenbat negar danok. Bai. 2000 urtea izan zen, 25 urte hurrena, aurten? Bai, 12.000 igo eta Gaser Brum 2 jaisten ari zela hiltzen, 2000 urtean, 33 urte zituela. Joanes Omarriba, txirrindularia, garaipen asko eskuratu zituena eta poz asko emon, lehen turra irabazi. Baiezko eremuan zuzena da? 2 Giro eta 3 Tour irabazi zituen, eta azken hauetatik lehena, bai, 2000 urtean. Txillidaleku. Bai? Bikain, bikote! Oain arte. Laron da 50. Oso ondo. Gatibu. Aseran esan dute, zarrauak. Zarraue... Ja, beste proiektu batzuk ere. Zarraue igual. Hori da. Aha. Gatibu, alkondarie... Bai, horixe, 2000 urtean sortua, aurten agur esango duena. Epa, hobetzen joan gora, 500 euro? Ia 1000 lortzen baditugu. Azken arrok. Bai, zuzena da. Horixe, bikote, akats bakarra. Bikain, aldaketetan, azken arrok jaialdia 2002an. Sortu zen. 500 euro uso bat alarraitz, programa bikaina eginda, eta aurrezko galderaren atarian 1000 euro irabazteko aukera. Data bat. Eman dizuegu irailaren 12an. Gertatu zen, sinatu zen, kasu honetan edo zabaldu zen. Lizarra Garaziko hitzarmena? Bai, susmo hori? Bai. Esan dezu. Ez dakit. Baina ez dakit. Akordioa irailekoa, irailaren 12an gertatu zen? 98ko irailaren 12an, bai. Buso bat alarraitz. Ia, 1000 euro irabazten ditugun. Pauso batera gaude. Gara egunkaria. Erantzun zuzena da 1000 euro Jokoban urrezko galderan. Azken arroz izan da. Eta irailaren 12 izan zen. Untxoa eta larraiz, azte lehenbiziko saioa, 500 euro irabazi dugu. Saio polita dozkigu, azte 2000 luze. Eutxi horri bikote, primera. Polita zuek bestalde horretan egotia upazuek. Gabon.